Fame telesailean horrela esaten zien dantza irakasleak ikaslei. Fama lortu nahi duzue? Ba, nekez lortuko duzue. Eider, ospea nekez lortzen da, ez da? Hala da. Hala da. Izerdiarekin. Izerdiarekin. Zuk ere zure ikasleiola makillakin eta zintaburun jarrita ibiltzatzea. Makillakin eta beraien atzetik anoa. Bai, bueno, gaurkoan hartu zu makilla, Eider Bambu Dantza Eskolako irakaslea da, zuzendaria, eta gaur ustek dantzan jarriko gaituzula, ez da? Bazen dantzatzen. Bai? Venga. Hau da, saio bikaina aterako zaiguna, adi lagunak. Kaixo lagunak, eta Eider Rodríguez, nun dakazu eze aski dantza eskola? Hemen Donostin. Hementxe Donostin? Zer daude, dantzari asko, zenbat ikasle bertan? Pila bat. Pila bat? Txikitatik, heldu eta gaino. Baina pila bat zer da, 100, o 50, Gehiago. Gehiago? Me katxi la mar. 14 irakasle gaude eta 800 ikasle gutxi gora bera. Benetan? Bai. Ai, ama, hoi da itinglauak azuena. Bueno, eta badakit beste bat irikitzeko prest zaudetela, ez da? Bai, ba gaude. Etxeate sartzen ja bertan, oze? Ezin dugu, itxaron behar dugu udaletxeari, lizentzia, gauza guzti horiek, baina bertan goaz. Arkitektakin eta guzti. Bikain. Bueno, zemuz moldatzezak zuk alden? Nahiko ondo. Nahiko ondo? Gustatzen zait, bai. Hau da, nire baitan zan ezin hobe, ozak ikizton zailo, etako zaigo. Bueno, takerriko horra hauek fundamentu berelekon jartzeko baldak azue teknika ikan. Badaukagu, hasi berri taldeak baita ere. Bai. Vale, hasi berri gauza da, baina hau beste bada, Bueno, gaur elkarrekin ingo deuna da, arrautz berezi batzuk, earki onduta ikusiko zue, eta geho kinoa barazkikin lagungarri bezala. Eta aldi berian, gerrilla moitu, ez da? Zego, xo. Bueno... Bueno, Eider, eta lagunak, garatuko izuet pausuz pausu, nundik nua ibiliko gean, maiak gieran deitzen dian arrautz berezi hau egiteko garaian, bale? Arrautzak sojetan, estitan eta uretan onduko ditugu behin egozita gero, baino kinoa pixkategin lagunduko jo. Hau oso famatu egin zan, sare sozialetan, baino noodles batzokin eta guk gure ikutu emango dio, bale? Eta hemen ingo deuna da kinoak uretan egozi, bale? Eta behin egozita azkaunian, hemen dazkaun barazki guztik ondo gorrituko ditugu eta bertara botako ditugu. Eta hemen ze barazki azkau, milua dakau, tipulina, azenaiua, jengibria, hemen dakau brokolia, geho baitare soja, pipermina eta xibuleta. Ingo duna barazki hauek ondo goxatu sartaian, eta gero kinoakin azten deunian, botako jau soja pixkat, pipermin pixkat, pikante salia zea? Bai. Botako jo pipermina eta geho xibuleta moztuta. Eta hori izan dizuten bezala izangoa arrautz berezi hauen lagungarri. Eta arrautz hauek ontzen jarriko ditugu, ingo deuna da, lehendabizi egozi, egozita daudenean zurituko ditugu, eta sartuko ditugu baitare barazki hauek, bai piper gorrilla, baratzurilla, tipulina, hemen dazkau, piper pikantia dira, hauek rabaneruak dira, bale? Oso txikiak dira, baina eharra pikantia dira. Eta gero hemen dazkau, baratzuri freskuak. Hau dena, puxketetan ningo dugu txiki-txiki, jarriko dugu soja, ura, estiakin nahaztuta, eta arrautzak egozita bertan sartuko ditugu. Soja omen dakau sesamo pixkat, bai bertan sartuko dugu, baina dan ez dugu sartuko, zeakio gainetik botatzeko gordeko ditugu batzuk, bale? Eta gero ingo dituguna da, barrautzak erditik iriki, jarri platertxo baten, eta ondun, kinoa barazkikin. Ados? Primeran. Bueno, lana banatuko ditugu, behitu, arrautzak egozten jarriko ditugu nik, eta barazki hauek goxatzen jarri baritugu, behitu. Adibidez, bi asanio hauek, zuritu eta laukitxotanin, bale? Bale, oso. Zuri gailuan ezu? Bai, komeni, ez da? Venga, zure kontu. Eta bestalde, esan deun bezala, nik ingo, a ber, lapiko bat atera, arrautzak egozten jartzeko, bale? Eta bestalde hemen barazkitxo goxatzen jungo gea. Bale. Bueno, konta, taldi berian mingaina eman berdio, bale, Eider? Ea aldudan. Bueno, seguro baiet. Eta bestela, geldituta ondo itzein, bale? Bilatzik ez moztu. Bueno, konta iguzu, ze arrakasta, zenbat jende, zenbat
Gauza dituzun, ez da? Bueno, azteko badaki talde batetik beste iliziala, baina guaintxe hor zaude buru belarri zuzendari, ez da? Bai. Bueno, 15 urte daramatzagu eskolarekin, orduan denbora izan dugu eskola sortzea, ez? Bai. Eta eskola esan dezu, Donostin daola zehazki, ez da? Bai. Eta esatezu, hainbeste ikasle, hainbeste irakasle, zer antolatzen ibiltzen zate, zeiten dezu eskolan? Horretan hori ekartzen dit lan asko, ez? Gauza guzti horiek antolatzea, ez bakarrik dantza klaseak prestatzea, baizik eta talde osoa antolatzea, bai, hori nahiko lana daukat, baina laguntza daukat baita ere. Bai, hori antolatuz gain tokatzen zaizu klasek ematia ere, bai? Baita ere, baina hor goxatuten dezu gehiago, eta? Hori gustatzen zait, antolatzea esain beste, orduan, bai. Eta antolatzeko, ze antolatzeko, bueno, badakit lehiaketa askotara jute zatela, nola izenten dia antolamendu egadibes lehiaketa badakazu, area jun bihartzeate, zenek aukeratzen du, nola aukeratzen dizu, ze eraman, nola eraman, zenbat jun, zein jun? Ja, eske, txapelketa pila bat daude, eta pila bat dituzu, zenbat adibes urtean? Bueno, temporadan 5 edo 4 aukeratzen ditugu, eta behiratzen dugu, bueno, fetxaren arabera, baita ere ea ze taldek eraman dezakegun ala ez, saiatzen gera talde osoak eramaten, ez? Osea, infantilak, junior, senior, eta absolutak denak aldiz berean eramaten, bestela egon behar gera txapelketa batera, beste batzuk bestera, lio bat da. Ja, eta gustatzen zaizue dana familian jutia. Albaldin bada, venga, 4 edo 5 autobus jarri, eta denak batera. 4 edo 5 autobus? Bi, normalean bi, pizkat desageratu. Txikilla balin badia autobusak. Bai, baina 2 autobus normalean bai. Eta, adibidez, lehiaketara, esan dezu 4 edo 5 lehiaketa aukeratzen dituzuela urtean, zeintzuk izaten dira, ze lehiaketetan? Bueno, inguruko lehiaketean parte hartzen ditugu, Bilbon, gehien bat Bilbo aldetikan, Nafarroan, eta gero saiatzen gera helduei baita ere Madrila edo Bartzelonako txapelketara eramaten. Bertan, nivel altuko beste taldeak ikusten dituzte, eta beraientzat ere oso erakargarria da besteekin, beste dantzariekin topaketa hori egitea. Ze ona, eta adibidez. Hau Joseba horrela, eta gero laukitxotan. Bai, hau kenduko hemen, organikoa bota horrea bera, bestia ere bai zuritu, bila garrituko ditugu, eta gero laukitxotan ingo dugu. Aldezun txikin hain, gero barazkik danak naztuko ditugu hemen ondot potxein da, eta gero sartuko ditugu kinoakin. Bale, nahiko txikiten bazu hobeto. Bale. Bueno, eta lehiaketa betatik zein da, hola adibidez, garrantzitsuena, o jendeak ezagutzen unen bat, edo hola jote zeatena? Bueno, lehiaketa asko daude, ez? Baina badaude bi egiten direnak mundu mailan. Mundu mailako lehiaketak, Bai, egiten dute zirkutio bat bezala, ez? Orduan, estatu bakoitzean, dakate froga bat, eta bertan lehenengo bi sailkatuak sailkatzen dira gero finaletara. Eta, bueno, guk izan ginen 2019an sailkatu ginen Espainia representatzeko eta Los Angelesera joan ginen dantzatzera. Nik uste dut hori dela famatuenetariko bat. Vale. Eta adibidez, badakit dantza mota desberdinak iten dituzuela eskola, baino lehiaketa hortara zer dantza motakin juntzinaten? Los Angelesa, zer amantzen duten? Gure trikitixa pixkat amantzen duten? Fandangua edo? Ez, baino erabili izan dut, urte batean erabili nuen. Bai, egin nuen horrela pixkat mixa, eta gainera txapela eta guzti atera ginen. Bai, ona. Baino bertara ez, bertara eraman genuen hip-hop estilo bakarra. Bai, hip-hop, gero afro house atitxo bat, eta bukatu genuen, hip-hop gehienaz. Eta nola geratu zinazten, nola juntzan hango... Oso ondo. Oso ondo? Oso ondo. Hori amerikanuan da, ez da, hip-hopa eta beste izan dezu... Bueno, afro... Afro ere handikan dator, ez da? Bai. Afroamerikar kulturatik eta... Baino... Bai, ondo gelitu ginen, ez ginen sailkatu finaletara, munduko finaletara, baino ateetan gelitu ginen, eta, bueno, gehien bat oso gustora, Oxatu, bidaiain, ez da zenbat denborako juntzinaten, nola izaten dira ekitaldi horiek? Horrera, bueno, Los Angelesera aste bat, horrez. Eta guraso gutxi. Ondo. Bai. Eta zenbat lagun juntzinaten area? Bertara eraman genitun 30 dantzari. 30, bai.
bai. Jode, arki pasako zenduten bai, ez da? Oso ondo. Gero denbora egoten dare bai hortikan lekuk ezagutzeko, talde batea tabiltzeko, ogun dantzain da vuelta, nola izaten da hori? Izaten dugu denbora eta hori da politxena, ez? Konpartitzen duzunean, hori gozaldu, denak urduritasuna, denak batera bukatzen denan txapelketa, pixkat, jai pixkat egin, eta hor, ateratzen dira lotura gehienak laguntasun hori. Ze ona. Bueno, eta eskolan bestela, ze dantza mota erakuste dituzue? Danetikan egiten dezue? Egiten dugu urbano, dantza urbano gehien bat, hori da... Urbano da kaleko dantza, esan daike? Kale dantza. Hip-hopa, eta... Break dantza eta holakoak bai? Dancehall, baita ere, esan duzu? Tuerkin, hori... Baita ere, zerbait badaukagu. Reggaetoi klase bat badaukagu baita ere, bai. Oso profesionala zuen dantza eskola? Bueno, esan dezure bai bakasula berrientzako... Bai, hasi berri edo nahi duenak profesional mailara iritsi badaukagu baita ere. Esan dizut jende pila badaukagu orduan. Taldeak adinka banatzen ditugu, baina baita ere hori, nivelez. Bikain. Bueno, eta gaur egun, ze dantza mota nagusitzen dira? Zeratik, beti oten dira, ez da, modan edo batzuk gehiago nagusitzen dira beste baino, ez dakit batzuk igual indarra galtzen nahi dira beste batzuk indarra hartzen. Bueno, gu garaikidea sartu gendun, hasiera batean eskola bakarri dantza urbanoa genukagun eta baleta. Eta orain dela, ez dakit, 7 urte atzera, bai, 7 urtetatik garaikidea sartu genuen. Eta nire ustez gaur egun ja dena oso nahaztuta dago. Eta hori, niri pilat gustatzen zait, gauzak nahaztea, hemendik hartu, erabili, eta zure dantza egitea, ez, propio egitea. Hori pilat gustatzen zait. Zue ire bai adidez guen esaten eixianakin, hori guengo musikeroa bezala, askotan etiketa jartzi etzaile gustatzen, ez da, egitea esan, pixka danetik nahazten da, ez da, eta hor zaila da esatia zehazki ze estilotan zaudeten, ez da? Claro, bai, niri justo hori gertatzen zait, orain sormen, momentu batean nago, txapelketa baterako koreo bat prestatzen ari naiz, eta, dantzariek galdetzen zidaten, baina Eider hau, zer da? Ez da urbano, ez da garaiki, zer egiten naizea, ba? Flow. Ez dakit, mugitzen ari naiz eta musika sentitzen. Niri asko gustatzen zait nahaztea. Ze ona. Bueno, eta K-popa adibidez, guantxe puri-puri jandagoela, holako egitea aldezue? Guk house dance asko dantzatu dugu, eta nire ustez K-popa dauka zerikusi asko. Oinekin dantzatzen da, taloi punta asko erabiltzen da, eta oso erritmo azkarrak. Orduan, erlazioa dauka house dancearekin. Guk house dance erakusten dugu, baina K-popa bereziki ez. Eta adibidez, house dance esan dezun horrek, ze ezaugarri azka? Nola egingo genuen adibidez? House danza... Zan ikiteko, zuri ikusteko, aberra, ez? Horrela da. Eta hemen gaine jarri. Ez, oinak asko erabiltzen dira, eta musika house musika da. Orduan badakizu erritmo horiek BPM-ak azkarri joazela, eta orduan oso mugimendu azkarra ikusten da oinekin, baina badauka ezaugarri bat gorputzarekin jak egiten duzula denbora guztian. Mugimendu hau, oinak mugitzen diren bitartean. Eta gero nagazu txalore, bai, ez da? Eta gero gainera, koordinazio asko behar da dantza horretarako. Egia esan oso politak dira, oso ikusgarriak, baina, jope, ni kostatzen zitazko, asko, Koordinazioa? Jope, bai, hau iten, hau bueltaka, eta hau gora, eta jan astu iten naiz, eta gero azete, hau gora eta bera, eta hau bueltaka, eta jan mekatxiz lamar. Horrelako joko asko egiten ditugu. Bai, ez da? Bai. Berotzeko eta hola, dantzariekin asko erabiltzen ditugu koordinazio joko haiek. Ados, garrantzitsua. Azkenean koordinazio bat hartzen dezunean, pixka dinamika hartzegu gorputzak eta errexago hartzen dizu gero dantzaldiak, ez da? Hori da. Bueno, Eider, hemen txegea, lan da lan, itzein deu, baino lan pixkate bai, aurreratu ditugu, arrautzak egozten, barazkik hor martxan jarritugu, eta bitartian getxoa jungo gea, erreportai bat ikustea, eta ikusiko zuen, bertan prestatu izkigue arrautzak Benediterara oso goxuak dira, eta gaur arrautzekin gaudenez, beste erabatea. Oazen bertara.
Kaixo Joseba, gaur getxora etorri zarete, nire izena Oiane da, eta aurkeztuko dizuet Colors Coffee. Colors Coffee, orain dela 2 urte zabaldu genuen, eta, ideia etorri zen gure etxean garrantzi handi ematen diogu elikadurari, eta gure momentu espeziala zen gosaria. Eta kalean falta botatzen genuen. Eta horrela jaio zen proiektu hau. Gure karta produktu naturaletan oinarritzen da eta batez ere bertoko produktuetan. Adibidez, gaietak hemengo baserri batean egiten dituzte, arrautzak muskizaldeko menditik ere ekartzen ditugu, eta guretzat hori oso garrantzitsua da. Gure kartan eskaintzen duguna, alde batetik tostadak dira, berezitasuna da, tostadak bezeroa bere gustura egin dezakela. Lehenengo oinarria aukeratzen duzu, aguakate, tomatea ala gazta, eta gero osagaiak gehitu zure gustura, pernilla eta arrautza, edo gazta eta tomatea. Gure produktu izarrak dira, Nutelazko gaieta, açaí bowl eta Benedikt arrautzak. Esan beharra dago Colors Coffee mundu guztia daukala bere lekua, adibidez zeliakoentzako eta vegetarianoentzako edo veganoentzako aukera ezberdinak ditugu. Eta gure historia entzun ondoren, zatozte gure errezeta berri bat prestatzera. Gaurko errezeta Benedikt arrautzak izango dira, errezetarekin hasteko prestatuko dugu holandar saltza. Saltza hau egiteko erabiltzen duguna da gurina, arrautzaren gorringoa, ur pizkatxo bat eta ardo zuria. Nahastuko dugu dana eta 10 minutu utziko dugu kozinatzen. Errezeta hau Estatu Batuetatik dator eta 1894ean asmatu zen. Historia oso kuriosoa da, bazegoen Lemuel Benedikt, Wall Streeteko broker bat zela, eta kriston biharamunarekin esnatu zen. Waldorf hotelean zegoelarik, jaitsi zen jantokira eta errezeta hau eskatu zuen. Zehazki eskatu zuen ogi txigortua gurinarekin, urdai azpikoa eta 2 arrautza holandar saltza apur batekin. Bertako txefa txundituta geratu zen errezeta horrekin eta hoteleko menuan sartu zuen. Eta broker honi omenez, izen hau jarri zion errezeta honi, Benedikt arrautzak. Prestatuko ditugu arrautzak. Oso importantea da arrautzaren gorringoa likido gelditzea. Horretarako egosiko ditugu 5 minututan temperatura epelean. Eta aurkeztuko dugu gure platerra. Jatorriz, ogi txigortuan egiten zuten, baina gure tokea emango diogu opiletan prestatzen. Benedikt arrautzak bakarrik asteburuetan prestatzen ditugu eta oso errezeta arrakastatsua da gure bezeroen artean. Joseba, hau izan da gaurko errezeta, eta nahi duzuenean, etorri altzarete Colors Coffee ezagutzera. Agur! Iepala, Oiane, zeleku xarmangarria dakazuen, da arrautz horiekin, Jope, hoi da hoi gozaltzeko, merendatzeko ez dakit, baino eharra tostada. Bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela, goxatzen da goxatu erazten. Gurien jarraitu behar dugu. Baitu, kinoa egozitak hau, barazkik enbendazkau martxan, ingotena da, arrautzak egozitakoak atein ditugu. Egin goitut zuritu eta ontzeko nasketan sartu behar dugu. Dakaula, soja, estilla eta ura. Eta honei barazki guzti hauek txikituta bota berezkio. Nagazu lagundu emendikan 2 aleatea. Eta beste pixkanaka txikitzen jungo. Hau ez du piper guztia botako, bale? Puntxa bakentze jozu, puntxa hori txikitzen deu. Beste piper horieke bai. Eta jute gehiago dena ontzi baten botatzen, bale? Bueno, Eider, eta ikuskizun mordo bat. Sortzeitu zu ez, da? Bai. Oida, nazu barrutik atatakoa dira, talde lanak dituzu, nola kudeatzen dituzu hori guzti? Irakasle bakoitzak bere koreografia prestatzen du, eta guk Gabonetan egiten dugu Gabon jaialdi bat, kurtso bukaeran beste bat, gero txapelketak, eta gero baita ere, lan egiten dugu koreografo bezala telebistan edo saio batzuetan.
Hori da, zure arpegiare bai ezaguna, telebistan etzea, behin baino joetan ateazea, ez da? Gaina beti dantza inguruan, ez da? Beti makilakin. Beti makilakin, eta zintakin leburuan. Adibidez, kontatu, Gabonetakoak eta itetu zuenak, izaten dira, kurtso bukaerako ekitaldia bezala, o herrian aurkeztitu zuen, nondik noa ebiltzen zate horrekin? Ba, normalean kurtso bukaeran, kurtsalean egiten dugu, horrela antzoki handi batean, eta eskolako dantzariak, eta baitare eskola estraskolarretan ere klase ematen ditugu. Orduan denak elkartzen ditugu hor kurtsalean eta erakusten dugu urte osoan ikasi dutena. Nire alaba ibiltzen dare bai Zarauzko dantza eskola baten eta urte bukaeran iten duenian ekitaldi hori oso nahi izatea gainea, espero ez desun jendia ikusten dezu dantzan, bikoteka, gero ez dakit. Berezia izatea. Igual ikusten dezu pertsona batzu, beti, ez dakit, o kafete baten zoze hartzen, edo albainil bat, edo ez dakit. Eta derrepente egun hortan dantzan ikuste dituzu, eta egun berezia izatea, ez da? Oso berezi. Behientzako ere harra izan behar duela jenden aurren itia, ez da? Bai, eta umentzat ere, bere gurasoak ere bertan oholtza gainean ikustea, eta, bueno, ez dakit, giro bat sortzen da oso familiarra eta oso polita. Hala izatea, bai. Eta, bueno, gero, esan deuna, telebista saiotan. Zer telebista saiotan ibilizea? Ba, guazenekin gaude topera, telesaian. Urtero. Eta hor, udaran prestatzen ditugu koreografia guztiak, telesaian ikusten diren koreografia guztiak. Denek zuen dantza eskolatik aterakatakoak dira? Bai. Jope, ze ona. Bai. Eta gero... Ba, horrek eren eralabak asko dominatzitu, Bai, badakit. Bai. Guau! Nola ikasten duten, Ope! Bai. Eharra da. Askotan kostatzen zaigu pila bat, koreografia bat ikastea, baina guazenen ikusten dutenean egun batean hartzen dute. Mekatxiz lan, galdetzen zuen, hau nola izan leke. Eta hau ze. Bueno, eta... Lanearra izan behar du hor guazeneko aktore irakutsi eta hori dana aurre ateatzeko, ez da? Erresa, bueno, behaiek ja ikasita daude pixkat, ez da? Nahiko horrez ikastegu, ganberro xamarrak dira, o nola moldatzen zate? Ba, bueno, aktoreak, abeslariak dira, askok musikalariak, orduan erritmoa daukate barruan, eta ez da hain zaila, osea, ez da hasi berri... Ez da zukaldari bat irakustea bezala, ez da? Baina, ez da asko kostatzen, beraiek oso langileak dira, aktoreak, benetan, oso langileak, eta geroz eta gutxiago kostatzen zaigu, beraiekin lan egitea. Ezagutzen gaituzte, aurten egonda koreografa Luzik, nire eskolako irakasle bat, eta egin dute, oso lan ona. Ja, ezagutzen dira, orduan badakito nola itzegin, nola erakutsi, konfiantzarekin. Zema denbora esate hori dena prestatzen, bakit gero udan grabatzen diela saio guztiak, gainatanak batera grabatzen diaia, ez da? Egun bat. Egun baten dita. A ber, askotan gure egiten duguna da, abestiak jasotzen ditugu, produktora bidaltzen dizkigu abestiak, orduan etxean ja prestatzen ditugu, eta guk bideo bat grabatzen gera koreografia poliki prestatzen. Orduan bideo hori aktorei bidaltzen diogu. Beraiek etxean ikasi behar dute, beren lana egin behar dute. Bale, ez guteko area utzetik anastea, ez da? Hori da, bestela ezinezkoa da. Eta gero ja grabaketa egunean, beltzen ditugu, jartzen dugu ja figura eta ja grabatzen da. Bertan entxegu pare bat egin behar dira eta ja direkto kamara. Orduan, etxeko lan egin behar dute. Tokatzen zaizu zurire bertan egotia, grabaketetan da dana? Askotan bai, baina askotan revisioak egin behar ditut. Hori, koreografak sortu duen koreografia revisatzen dut, aldatu behar duzu hau, aldatu beste bat, eta albaldin badut grabaketara juten naiz, ala ez. Aurten egon naiz bideoklipan grabaketan. Albazu ez, baina jun behar badago nitzezea, eta? Hori da. Hori da. Osea, aurten tokatu zaizu egotia. Tokatu zait bideokliparen koreografia egitea eta grabaketa egunean joatea. Eta zu aniontxala grabatzen, aldi guzu aurreatu zerbait zegertatuko dan guazenen, osin dezu, ez dana... Ezer. Kartolekin ibili behertzeate hola ez jakiteko edo. Ezin dut ezer, ezer. Bueno, eta goazen alde bate hau txita, estandan ere bai, koreografian ibiltzezate lanian, ez da, koreografiako lanak iten. Ibili nintzen lehenengo estandan. Eta hor Bilbon grabaketan, eta koreografia prestatzen, dantzariekin, abeslariekin eta dantzariekin. Bai. Eta nolako izan zen, oso desberdina da, goazen baten edo estanda baten egotia? Ba, ez, antzekoa. Nire lan egiteko modua nahiko antzekoa, abestia jaso, etxean prestatu, bidali, eta gero ara joan, eta erakutsi, eta grabaketa.
Ezberdintasuna da, bertan zuzenean abestu behar zuten, eta ezin zen pauso bat gaizki egiten baldin batzuen ezin genuen moztu, zuzenean abestu behar zuten, eta ea zer ateratzen zen, ez? Eta ordu netzan hain erreza, ez da? Hori. Bueno, hau ingoetena latu, nola ikusieten, ez diala sartu azpin arrautzak, hemen jarriko ditut, eta nik usten dut hor hobeto estalitak geldituko dira. Betu ja nola hasi dian, soja kolore hartzen, Ikusiko zue, hauen minutzi bihar dia egun batetik bestea. Bakizue telebistan magia egiten deula, eta ni badazkat beste batzuk hor prestatuta. Hauek bihar jango ditu nik, behitu hola, oain bai, oain hobeto. Eta Joseba, horrela ondo, edo beste bat? Ba, ez ondo, nahiko, nik uste den nahiko. Honea botako zu, honea bota, oain txikituet nigre bai honea zinez botatzen, tori. Bota bertara. Bueno, Eider, eta zuk ere, noiz behinka hartu dezu zaioen batian parte, ez da? Bai. A ber, non noa ibilzea. Dela bekizu. Nitxo txiki asko askateta. Bueno, dantzari bezala guazenen, estandan atera nintzen azken programan, sartu nintzen ni ere dantzari bezala koreografa nintzen, baina sartu nintzen, ez dakit, egunero gogoekin gelitu nintzen, eta eskatu nion zuzendaria, eta ze dantzari bezala. Zuk eskatuta gainea. Bai, eta berak zazian, noski nola zera sartu. Lehenu, abixatu, ez da. Baina... Bai, gazteagotan fama programan ibili nintzen baita ere. Bai, Bai. Zer muskuntzan hor? Esperientzia. Telebistako esperientzia bat. Bai, ez dakit. Gauza asko ikasten dira, eta baita ere ikasi nuen, ez dakit. Zer gauza gustatzen eta ez hitzaidan gustatzen dantza mundutaz. Eta telebista mundutaz. Claro, gainera telebistan, dantza, zu esatezuna, no? Zure flow atea berdezula, eta azkenian da hasi, eta aurrea, eta atzea, eta gelditu, eta azkenian igual gogorrago izango da, ez da? Gogorra, bai, ezin zen ondo dantzatu. Eta hori goxatzen egin beste, ez da? Hori da, ez dantza, ez telebista, ez bilek oso nahaztuta, eta, bueno, gauza probatu inbierdia, gero jakiteko gustatzen egun edo ez da? Hori da. Bueno, eta telebista bezaldea batea gutzita, dantza eskola, berria, nun jungo da Donostin kokatuta? Portu etxen, egongo gea. Portu etxen? Bai. Vale, osea, diario basko dauneko hortan, ez da? Justo, oso gertu. Bai, hor lokal handi bat hartu dugu, gela handi bat, behar genuen, ja asko hasi gera, eta hori behar genuen, eta horretara jungea. Ze berria topatuko dugu dantza eskola berri hontan, edo da espazio gatikan eta lekua gatikan? Gehienez, helburua zen espazio handiago bat aurkitzea, baina baita ere diseinua eta dena prestatu dugu bideoklip asko bertan grabatzeko. Dena sortu nahi izan dugu auditorio bat bezala, dena kutxa beltz bat, iluminazio potente batekin, eta berta barruan bideoklipak grabatzeko. Ze ona, ez da? Bai. Bai, ez que gaur egun gainea, musika dantza gabe... Ez dakit, nik gustatzen zait, eta gu beti izan, ez da irratila jarrita, lanian, etxian diska sartuta musika entzun, eta kotxen ebai, baina gaur egun nik ikusten dutena, egia esan nire alabak eta musika entzutegu eta irudia ikusi behar dutela emateu, ez da? Bai. Eta ia beste guzti dakate bideoklipa, ez da? Bai. Nik usten dut, ez badaka bideoklipa, zaila dela fama ondia hartzia, ez da? Gaur egun. Zoritxarrez, ez da? O zorionez ez dakit, baina... Bueno, dantzarintzako ondo. Guretzat super, guretzat primera, zen guretzat ere asko gustatzen zaigu bideoklip momentu horretan, eta kamera, eta grabatu, eta guapo jarri, eta gauza haiek. Bai. Eta, pentsatzen dut horre ere bai, orduan esan desunan estilismoketa ere bai asko lantzen dituzuela, ez da? Bai. Hori ere bai zuek dantza eskolatik kudeatzen dezu, o badakazu espertoen bat hor juten dela hori dena kudeatzea? Bueno, laguna badakat, estilismo munduan ere dabiltzatenak, eta oso estilo politak, horretaz badakitenak, eta galdetzen diet, ez? Eta txapelketetan hori puntuazioan ere puntuak ematen dizkizu, estilismoa eta orduan kontuan izaten dugu. Kontuan izaten zuen, ondo. Beste bat, osoa, ez? Bai, osoa bota, hau kenduko zuten mendikan, hau bota horrea bera, hau listo. Eta hemen ningo deuna da, bertapa hundi bat badakaten, bai, zeatikan behitu jabarazkikor, barazkago ondo goxatuta, baina guain, botatzen deunian brokolia, pixka dena egosteko, tapatxo jartzen deu, eta hor uzten deula zaila egiten. Eta hor, guain botako jote bai, jengibria raiatuta, eta hemen falta seguna da, botatzia,
baratzuri freskoa. Oso ondo goaz, oso ondo goaz. Vale. Eta Aider, esan dezu txapelketetan, estilismoke bai puntuatzeula, ez bakarrik dantzak. Orduan, dantza, estilismoa segeio hartzen dute kontuan. Horraztuta, jumbiako are bai edo. Baita ere, hori gehiena ez. Txapelketa bakoitza ez da... Ulertu behar dugu dantza ez dela kirola, ez? Osea, arte mundutik dator eta kultura mundutik, orduan ez dago nola bakarrik puntuazio modu bat. Txapelketa bakoitza entitate pribatu bat antolatzen du eta beraiek aukeratzen dute ea ze puntuazio edukiko duten kontuan. Baina badaude normalean faktore normalak dira teknika, dantza teknika, originaltasuna baita ere, musikalitatea baita ere, dibertsitateare bai, igual gauza desberdinak eta itiare bai. Bai, hori originaltasunaren barruan ere, egiten bali maduzu beti egin izan dena, ez dago sorpresa handirik. Nik hori surfian dakitelako, zatik nahi da surfian, iten baduzu maniobra bat ona, baina iten baduzu olatu berdinean, lau maniobra berdinak onak, da ez du hainbeste balio. Bat gauza bat, geho beste bat, geho bestia, eta geho balio du olatu bat azkenean. Berdina, sorpresa puntu hori azkenean. Baita ere, energia edo presentzia, ez? Dantzari bat holtza gainean, zenolako presentzia dokan, segurtasuna, eta hori ikusten da talde bat oso indarrarekin eta pertsonalitaterekin igotzen dena holtza gainera eta 3 minututan egoten dena oso segurtasun handikin ere energia edo presentzia hori puntuatzen du. Eta gero, zenbat puntuatu puntu bakoitzak, txapelketa bakoitzak aukeratzen du. Baina normalean hori puntuak. Gio hori da, garrantzitsua izangoa, talde guztiak sinkronizatu, bai. Hori nun sartzen da puntuazio hori. Agian, teknikaren barruan, denak oso sinkronizatuak eta batera daudenean, teknikaren barruan, baita ere. Bueno, hemen txe, ikusi ezue, barazki guztik hemen dazkau, gio, kinoakin nahaztu, eta bota bihar dio baita lexibul eta soja eta piper mina. Bale, oire ontzen dakau, bota bertara, oso ondo. Eta bitarten jungo gara beste reporte bat ikustea. Donostin bertan ebai, eta jungo gara edari alkalinizante baten bila. Ikusiko zeu ze gauza eharra. Kaixo, hemen gea berriro, Josean eta Marian gure biobizi dendan, eta gaurko honetan azalduko dizueguna izango da edari alkalinizante bat. Gaur prestatuko dizuetena da edari bero bat, beroan hartzen dena batez ere, eta iken da te kukitxa, kuzu eta umeboxikin. Edari honen ezaugarri nagusia da oso alkalinizantea dela. Zergatik horren garrantzia, gaur egun gehienan barne ingurua da oso azidoa. Bizimoduagatik, elikaduragatik eta bar, azido horrek emate gaitu inflamazioa, irritazioa eta gaitza askota. Orduan, edari honen bitartez iken deuna da oidena pixkat saiestu, gutxitu eta alkalinizatu. Edari hau iteko erabiltzen ditugun 3 osagaiak dira te kukitxa, hau da, daukagun tea, da te berde bat, baina tean adarra. Bestalde daukagun kuzua, kuzua da almidoi naturala bat, sukaldaritzan loditzeko erabiltzen dana, baina propiedade terapeutikoak dauzka. Eta bestalde, azkenik daukagu umeboxia. Umeboxia da arana fermentatu baten pasta, kasu hontan, arana fermentatua osoik izaten da, baina kasu hontan hemen daukaguna da bere barrendik ateratako pasta. Lehenengo ingo deuna da infusioa. Kukitxakin, te bat balitz bezala, infusio bat ingo deu. Kukitxa lehortzen usten dute 3 urtetan, eta bere propiedade nagusia da kalzio asko daukala. Behi esneak baino 7 aldiz kalzio gehiago dauka. Eta horretaz aparte gainea, lehortzeko prozesu hortan teina galdu ikendu. Orduan ez da excitantea. Hau da, umeak ere hartu dezakete, pertsona helduk hartu dezakete, tonifikatu ikendu, baino excitatu gabe. Hemen ja daukagu kukitxa, oztuta eta filtratuta. Eta guain honei ingo dioguna razio kukitxai, nahastuko diogu kutsarila bat kuzua eta kutsarila bat umeboxia. Kantitateak gutxitu edo ugaritu ditzakezue,
gustuan arabera. Zenbat eta gutxigo edo gehiago jarri, lodigo edo meago geldituko zaizue, eta umeboxikin zenbat eta gutxigo edo gehiago, gazigo edo motelxeo. Kuzua, pueraria lobata, da Txinako medikuntza tradizionalaren sendabelar nagusietako bat. Sendabelar horrek dauzka zaina batzuk, eta zaina horietatik ateratzen den almidoi bat, eta gero hautsa bihurtzen da, laguntzen du asko estetako mukosan eta sistema respiratorio esaten duen mukosa guztietan. Digestiboak ere oso lagungarria da. Parrandan ondorioak saiesteko ere mesedetako tonifikatzen du baita ere eta sistema immunologikoa indartzeko oso egokia. Garrantzia dauka ozutzen ustea, ze bestela kuzua ez da ondo deseiten. Kuzua deseiteko beti likidoak, kasu honetan kukitxak, oztuta egon behar du. Ondo nastuko dugu eta nastuko diogu umeboxi kutxarila bate bai. Da oso alkalinizantea, barne inguru azido horretan izango duen eragina izugarria da alkalinizatzeko garaian. Eta 3 produktu hauen sinergia, sortzen den sinergia, da produktu ezinbestekoa osasuna mantentzeko, prebentziorako, eta batez ere gaitza kronifikatuetan oso mesedegarria. Ezinbestekoa etxe guztietan eukitzeko. Nastuko dugu ondo, eta justu emango dugu irakin puntura. Irakin aurretik, justu irakiten hasi aurretik, kolorea iluntzen dela ikusten deunean, sua itzaliko dugu, eta edarileia prest daukagu hartzeko. Edari hau, azkenean edozinek hartu dezake. Prebentzio modun, segun ze garaitan gauden batez ere, negu partean, udazkenean, gripe prozesu batean, katarroan, normale baino neke geixo sumatzen deunean, estresatuta balima gabiltza. Komenigarrina izango litzake goizean, jeki berritan, triputxik gaudenean, hartu eta tarte bat ustea beste ezer jateako. Bere lan hain dezan, goizean aurreneko orduan, baino esan duen bezala katarro batean edo gripe prozesu batean egunean bitan ere hartu dezakegu. Beti saiatuko gea, otordu tartetan sartzen, janarikin nastu gabe. Hemen erabiltzen nahi gen produktu hauek, bai kukitxa, kuzu eta umeboxia, noski dauzkagu salgai gure dendan beste produktu askoen artean. Freskoa, granela, enbasatutako edozer produktu egunerokotasuneko elikadurako, garbitasuneako, eta bai kukitxa eta kuzuan kasuan gaina granelen ere badauzkagu, zerealak eta beste guzti bezalaxe. Hau ja prest daukagunez, zerbituko deu, eta hementxe edari aparta nahi dezuenean hartzeko. Bueno, espero dut gustatu izana gure edari magikoa, eta ez aztu noski dituen onura guztietaz. Edozein zalantza balima dezuen, badakizuen una aurkituko gaitu zuen. Biobizin. Eskerrik asko, agur. Hau, Marian, eta mila esker, eman diguzun edari berezi horrengatik ez da. Egia esan, holako nasketa belarrakin, holako loditzeliakin, da ez dakiz, eta azkenean gauza mordo bat emateizkigue, eta askotan ibiltzea, eozein freskagarria daten, da egia esan holako zerbait jatia beti ondo diteu, eta eskerrik asko, holako gauzak erakuste batik. Gora, biobizi. Mila esker, eta aurren arte. Gurian jarraitu behar dugu. Hemen txe, zu basuan jarri eta hau, ez erreteko, baina behitu nola dikoan, Behitu zu basuan, hemen ia brokolila egozi zaizgu, barazki guztik earki dazkau, eta gaina jengibre usaitxo. Bai, nabarmentzen zan, bai. Guain, kenduko jo jatapa, eta hemen ingo duguna da behiture. Behitu, mantxo garriet, bertara kinoa botako deu, pipermin pixka, soja, eta xibuleta txikituta. Behitu. Adibidez aldiazun egin da, xibuleta hau txikitu. Vale. Behitu, Hau txikitzeko gara jan, jungo gea, danakin moldatuko zea, bai, ez da? Bai. Garrantzitsua da, labana moitzeko gara jan, jenditeu goiti bera. Eta goiti bera iten bazu, puskatu iteia, mostu berren. Eta mosteko ondo, inbiarrezu, atzetik aurrea. Hori da. Horregatik makina gueltaka daudenak oso ondo mosten dute fin-fina. Zeatik azkar moitzen dialak, orduan. Batutan hola iten denunean, oso zorrotza egon berdu labana ondo mosteko, baina beti, movimentuakin, ikustezu, borobiltxoak bikain atatzen dira. Bestela mateu hortzakin mostu ditugula. Ja. Ze trukito, ze ondo. Hoi zure kontu, bale? Bale. Ni hemen beste nasketa egiten jungo naiz, hauek gero irikiko ditugu, egarra indegu hemen bai, gauza goxua. Venga. Bagoaz aurraka. Bueno, eta tardi berrian kontatu behar diguzu,
Nola izan da zure dantza ibilbidea? Zeratik, ere esan denzun bezala, aspalditik ikusi zaitugu telebistan, baina noiztik hasi zinen? Txiki-txikitatik eramantezu odolian? Bai, bueno, txiki-txikitan gimnasia ritmikoan hasi nintzen. Vale. Eta horri bili naiz urte pila bat, 18 urte arte. Bai, txapelketa munduan baita ere, eta goi mailako elite mailan konpetitzen. Vale, eta ze dantza motekin jute zinen hor? Hor, baletarekin. Baleta pila bat sartzen genuen. Egunero 4-5 ordu entrenatzen genituen. Zenbat urte txekin hasi zinen? 5 urtekin. 5 urtekin? Bai. Mikatxir lamar. Eta bertan egunero, ordu bat, baleta izaten zen. Orduan, 18 urtekin ja karrera hori bukatu zitzaidanean, zerbait bilatu nun, hain serio ez izatearen bila nengoen, eta egun batean... Baleta zer da, oso serioa, oso zorrotza, ja. Eta niri gustatzen zait asko, Eta zindezu asko atera belekutik handa hola, ez da? Da, mugimendu horiek, eta horrela egin bar dira, teknika puro, ez? Oso ona dantzarientzat, baina gero momentu batean bilatu behar nuen zerbait lasaiago edo mugimendu ezberdin baten... Gorputzak gehiago eskatzizun zerbait, ez da? Bai. Eta hori adibidez, baino disiplina bezala, oinarri bezala oso ondo dago, ez da? Nire ustez bai. Nire ustez, nire eskolan beti gomendapen hori ematen diet txikiei. Baleta pixkat edo garaikidea sartzea, naiz eta gero urbano dantzatu. Zeren hori ematen dizu koordinazio base bat. Eta gero orako, beti ondo terko. Primeran, bai. Oida, bai, musikero nahi zuzan, pixka solfeo ikasi, oinarri bat ikasi, eta gero hortikan ja nahi zuen lekura bideratu, ez da? Hori da. Eta, orduan, 18 urtekin esaten nuen aldaketa bat bihar zendun, eta zein zendun. Orduan ikusi nun egun batean funky klase bat, deitzen genion funky, orain ja ez dugu hori erabiltzen, baina... Nola deitzen zaio? Hip hop edo urbano edo... Eta probatu nun, eta, oso gustokoa izan nuen, musika modernoa, bertan bideoklipen ateratzen zen musika dantzatzen zen, orduan hori ja engantzatzen hasi nintzen. Eta 18 urtekin ikasten nengoen bitartean, hasi nintzen ja tituloak ateratzen, klaseak emateko. Ikasketarekin bilek batera. Momentu batean iritsi zen, edo ikasketak, edo dantzaz, eta argi neukan non izaten nintzen erosoago, edo pozik, edo... Zerrek betetzen zizun alegia, ez da? Hori da. Eta, baino, igual dantzatik ez, da orduan hasi zinean pixkat irakasle bezala ikasten bai? Hori da. Ez bakarrik dantza, baizik eta lana behar nuen. Patrika betein behar da. Orduan dantza ikasten, baino aldiz berean erakusten, beti, eta horrela. Oso zaila dago dantzatik bizitzia? Espainian, bai, ez daude hainbeste konpainia, edo oso gutxi daude, Europa mailan agian gehiago, beste estatuetan gehiago, laguntza gehiago. Ze ikasi zen duen, ze titulo atea zen ditun edo? Ni urbano munduan, Bartzelonan ateran un titulo bat, European Fitness School deitzen da, eta titulo hori hip hopari buruzkoa da. Ikasten duzu historioa, hip hopa nondikan sortu zen, ze estilo, zein diren oinarriak, jakin hori, ez bakarrik dantza, baizik eta DJ-a, MC-a, grafitia, kultura guztia ikasten duzu. Eta gero, dantza estilo bakoitzeko, pauso oinarri guztiak ikasten dituzu, eta nola erakutsi. Gero progresioak nola egiten diren, nola sortu koreografiak, musikaltasuna, hortan hasi nintzen ikasten, eta nire psikologia karrera utzi nuen, alde batera. Psikologia bertan bera utzi zen nuen, Bertan bera utzi nuen. Bukatu gabe da kasu? Bai. Ondikan bueltatzeko denbora da kasu? Ez, ja ez. Eta nahi Ez aita, xora. Vale. Orain ja ez. Eta gero, handikan etorri zinean, eta ja zuzeren irik izan nuen hemen Donostin dantza eskola, edo nola izan zen? Egon nintzen urte pare batzuk Irunen, zuzendari bezala dantza eskola batean, hor ikusi nun, formakuntza gehiago behar nuela, Bartzelona jo nintzen, Madrilera, eta 24 urtekin sortu nun ja Donostin ja nere eskola. Ja jakiten zer erakutsi nahi nuen, zer... Vale. Eta zerrekin hasi zinen, nola izan zian hasiera horiek? Oso gogorrak. Gogorrak. Bakarrik nengoen. Eta egunero 4-5 ordu ematen dituen. Osea, eromen bat, baina oso gazte nintzen eta horregatik. Zertanakin altzan, ez da? Bai. Parranda utu behar izan zen duen, orduan. Bueno, ez, denetarik. Azte guruetan. Bai, baina astelenetik eta larun batetan ere ematen nuen klase, baina nik uste dut hasieran horrela izan bar da. Danai heldu behar zaio, eta danai baetz esan, da geho jakiten dugu zerrek balio duen, zerrek ez, baina
batzotan, ez da, nahi deuna bakar egiten badeu, eta nahi deunian, gero, taki unun da hon, ez da, etekin honena, ez da? Hori da. Bueno, hemen txe indeu, itzin da ditzen, da behitu, platertxua prestatu deu, eta bueno, Eider, Rodríguez, zurekin dantza nahi dunakin, zure eskolara joan, nola topatuko deu? Nola izena du, esan du, bueno... Bambu Dance. Bambu, dantza eskola, ale? Bai, webgunean daukagu Bambu Dance, bilatzen bali mozu Googleen, azkar ateratzen gera, edo Instagram, edo TikTok, edo Bambu Dance, erreix. Zale sozialetan alde guztitatik antzaudete hor duen. Bai. Ikain. Eta, zen desun bezala, ez da? Edo zein maiak aheldula apuntatu, ez da? Danentzako lekua da kasu. Danontzako, bai. Asko pentsatzen dute bakarrik txapelketa mailan ibiltzen garela, baino ez, gure eskola base bat egiten du, hasi berrientzat, erdi maila eta goi maila, bai. Badakizue, gerrilla moitu nahi bazue, nik ez digulago denbora eman bestela, hemen bantxe erakutsiko nizizuen paso pare bat iten, Bueno, Eider, azteko eta behin, mila esker retortze bat ikan, hemen txedazkau arrautza bereziak prestatuta, eta zuek, badakizue, dantzan hasi nahi bazue, Eider deitu, eta jarriko izue martxan. Bueno, lagunak, hemen ditugu arrautz berezi hauek gure erara, eta Eider, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, da... Eskerrik asko, gomirapenagatik. Vale. Vale. Agur lagunak. Agur.